Eskolan zarinekin hasi zinen, zenbat urtekin? Ba, ni eskolan hasiko nintzen, igual 8 urtekin, 12 ninun komunidua, 12 urte apilan batian kumplitu, eta apilan 4 inun komunidua. Oietze sekulaztuko, izierra alkisakin eta gotjekin. Osea, aber 12 urtekin. Eta bestia zan Erramon Artzakakua, zea irasueneko oan gazten hoi, ez da gitzei zenon, gu beti ñañarra deitu jo horrei, gazten hoi. Eta oikinen ni komonitu batzan, bai. Eta orduan, asemate urtekin, tan dezu, 12 urtekin? 12 urtekin, 12 urtekin nino. Adin horretan egiten zenuten jonartzea? Orduan behintzai bai, denak alain genuen, 12 urtekin bai. Ne aizpake uste eta alaingo zutela, bai. Eta eskolan hasi zinen orduan eskolan 8 urtekin? 8 urtekin nola zeko ginen, altzan. Oan zea jubilatuan ze hortan, hortxe bertan. Esate jotenik. Aquí algunos piejos matábamos nosotros en la pasta del libro. Bai, señorita, señorita beak, Ze señorita, gual izena, baina hogan 10 bizidian, senarre maztiak. Bizida. Bai, bite bizidia. Ez da hondi denbo asko ikusi nula bea, Andria. Txiki bazan, 2 seme zituzten, oan patxin despedidako nortan, izan du dia, igande baleno, despedida baino igande baleno, izan du da hor seme bat, Irigoyen semiekin, Don Roman Irigoyen semiekin. Ikusi nuen erizan, mutile. Nesken gela zein zan, eskerrekoa edo eskubitua? Sartu, eta komonak eta nola daudeoan, hor jubilatutan egon duzeazu, ba hortzeon gure gela. Eskerreta. Hortikan sartu eta eskerreta, bestetikan berriz eskuita, goitikan sartzen atzea, eskuita zehatzeu, baino beti hortikan sartzen ginengo. Gelan zenbat neska? Ba, bastante ote ginen, geho mutila beste aldian zian, eskerreskui, ote ginen hor. Eta... Zuze zinen gazteenetakoa edo... Ez, Rosarito Roteta eta denak alkarrekin horrebili ginen. Roteta, Rosarito ezautu zenun, ez? Ez, pasatian, oan zenbat urte dia hiltzalaua, 4 urte, hildala. Ba, ez zinen dena neska, eta horrek gaztena zenbat urte izango zituen? Ba, ez dakit, baina 7 urtekin dagoan bezala, ez. Zure adinekoa, gaztenetakoa izango zituen? Igual, gaztenetakoa urte bete zarraua hola, baina... Eta ze ikasten zenuten, han? Ban, ez genuen asko ikasi galtzan. Jo hasi nintzen ni honea Pasaira. Villa Juanita. Villa Juanita, Loreten? Bai, hor. Eta horrekin gehiago ikasi genuen. Baina 14 urte bitartian. Horrea den nola ustezu. Letu eta idatzi eta... Bai. Eta errosat... Zer jakin gabe joan zinen? Zu joan zinen eskolara zenekin? Zer jakin gabe. Errosatu eta hor, ite genetu. Hostielero emate ziguten Elisa, atzaldian. Eta egunero, errosatua, txandaka. Aztelenian jute ginean, abermesetan izan du ginen, eta gezurra igual ezeten zen itozu, eta zatik beti egite ezin zizan joan esan arreire. Baina nesien behin gezurra bai. Eta hola, zapatila utzi jakin, zea eskola, uan bezala, bueno. Ze zapatila ziren, espartinak edo... Zapatila, negukuak igual, neguko zapatiloi, Carmentxu hor zeakua dendakuak, erretratoat bakanekin, zatik alkarrekin ibili ginean hor. Eta nahi zapatila ikuste izan, puntak gautzilekin. Ikustezu, nola dian gauzak. Egun batian akutzi zikia, baina nik ez dut erretratu bai. Eta esan dion, jo, me podías haber tapado, chica, los dedos esos, ¿cómo me habéis cogido eso? Baina ez, alasan.